Atletikok indartsuago ekin zion final laurdenetako kanporaketari. Urbietaren egoera aproposagoa zen etxeko taldearen jokoarentzat, baina kanpotarrak ere ez ziren bat ere gaizki moldatu. Entsegu marrara gerturatzen zirenetan etekina atera zioten euren pisu eta gorpuzkerei. Klopetek lortu zuen lehenengo entsegua eta Reik bigarrena. Herediak gainera bi ostiko gauzatu zituen eta ordu erdi beteta huts eta 14 ziren aurretik koltsoneroak. Baina Bizkaia Gernikak ez zuen behera egin, zigor kolpe bat gauzatu zuen Olaetak eta Eriken entsegu etorri zen ondoren. Hori bakarrik ez, bigarren zati hasi berritan, Latorrek eta García Parradok lortu zuten Madrildarren defentsa haustea. Eta Bizkaia Gernikak hala jarri zuen emaitza beralde, 15 eta 14. Ez zuten bizkaitarrek aldea gehiago zabaltzeko modurik topatu eta aparteko ezer egin gabe, Atletikok beste bi entsegu lortu zituen. Aurrelarien lana baliatuz, sartu zuten hirugarrena eta Jacobo Martinek partida erabaki zuena. Denetik izan du Bizkaia Gernikaren demoraldiak, baina amaitze hutsarekin nahiko egin du klubaren arazoak kontutan izan da. Beste kanporaketa parekatuagoa izan zen, El Salvadorri egin zion aurre Puzelan Anpo Ordiziak. Marsalek lortutako entsegoarekin emaitza alde ere izan zuen Goierriko taldeak. Nor baino nor gehiago aritu ziren bi taldeak amaierara arte. Azkenean 34 eta 26 nagusitu zitzaion El Salvador Anpori, Goierritarrak ez ziren asetuta geratuko irabazita. El Salvadorren entseguei erantzun zieten Dani Krolen zigor kolpeekin, baina Mamea, Carter eta konpainia finibili ziren eta ez zioten kanporaketari ihes egiten utzi. 80. minutuan Goierritarrek entsegu bat lortu arren, partiduari buelta emateko betari gabe geratu ziren. Puzelan amaitu dute demoraldi goraberatsua, hori bai, Kopa, beren historiako bigarren titulua besapean dutela.